Egun on guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Hoy presentamos una nueva edición del Cross Popular Lasarte Oria Bai, una cita deportiva muy querida que, además de fomentar la actividad física, demuestra la capacidad que tenemos en Lasarte Oria para sumar esfuerzos y también trabajar en red. Desde el área de socioeconomía, gestionamos la marca Tatu On Bat, una iniciativa que nació con un propósito muy claro, el de impulsar el comercio y la hostelería local mediante la colaboración entre los distintos agentes del municipio. La esencia del Tatu On Bat es precisamente esa, crear lazos de confianza y colaboración, generar relaciones de apoyo mutuo a la ciudadanía, las asociaciones, los comercios, los clubes deportivos y el propio ayuntamiento. El acuerdo con Ostadar es un ejemplo perfecto de cómo esta es la filosofía y cómo puede trasladarse a la práctica. Como muestra, gracias a este acuerdo, este año también los trofeos tradicionales del cross se sustituyen por bonos de compra para canjear en los establecimientos asociados a Aterpe. De modo que los premios de la prueba se transforman en una oportunidad para dinamizar el consumo local y fortalecer así nuestro tejido económico. Pero lo más valioso de esta colaboración no es solo el resultado económico, sino la manera en que se consigue, trabajando juntos, compartiendo objetivos y también uniendo recursos. Cuando un club deportivo, el comercio local y el ayuntamiento caminan en la misma dirección, se crea un círculo virtuoso que revierte directamente en la vida del pueblo. Más movimiento, más visibilidad, más confianza y, sobre todo, más comunidad. Desde el área de socioeconomía seguiremos apostando por este modelo, convencidos de que el desarrollo local se construye así. Se construye con alianzas reales, con proyectos compartidos y con personas que creen en el pueblo. Por ello, volvemos a colaborar en el patrocinio de esta carrera del Cross con, además, el reparto de bolsas de la marca Tatu On Bat que podrán disponer cada persona que se apunte a la carrera. Y quiero terminar agradeciendo la colaboración transversal entre las distintas áreas municipales que hacen posible que proyectos como este salgan adelante y que Lasarte Oria siga avanzando como un municipio unido, dinámico y comprometido con su gente. Por ello, le paso la palabra a Goizalde, compañera del área de deportes. Eskerrik asko, Nuria. Bueno, arratsalde on guztioi. Lehenik eta lehen esan, gaur plazer bat dela Ostadarrekin egotea bere edizio berrian. Eta Lasarte Oria bai. Hitzordu maitatueneko bat eta gure egutegian finkatuta dagoena, urtero. Krosa barkatu, lasterketa baino askoz gehiago da. Auzolan bizikidetza eta parte hartzen jardunaldi potente bat da. Izan ere, adin guztietako ehunka pertsonak balioak partekatzen dituzte ere bai. Kirol arloari dagokionez, harrotasunez babesten dugu proba hau. Ez bakarrikan baliabide ekonomiko batzuekin, horrez gain gure instalazioak, materiala eta gure teknikaren lanketa ez ahaztu. Eta lankidetza mota horiek adierazten dute kirola ez dela eremu isolatu bat bakarrikan. Baizik eta arloen eta tokiko eragileen arteko topaketa bat. Ondo egoteko, ondo pasatzeko eta egun primerakoa izateko. Modu koordinatutan lan egiten dugu, beti transbertsala, eskerrik asko ere bai, beti esaten dudan bezala sozioekonomiari. Eta, bueno, harrotasunez gaur esertzen naiz hemen, jardunaldi hau aurkezten, oso harro nago gure Ostadarreko taldearengan, eta hemen aurren, eskerrak eman dizkizut. Gure herriari beti, kirolan, munduan sartzeko eta egun potentea egotea. Gure partetikan ere bai, eskerrak eman udalari, azken urtetan bezala, krosa antolatzen laguntzeagatikan. Aspaldi 28. edizioa izango da aurten krosarena. Bere garaian krosa hasi zan, Ostadarrek herriko merkatalgunetan erosketak eta egiteko sustatu zuen txartel bat, promozionatzeko. Gaur egun txartel hori ez dago, baina filosofia horrekin jarraitzen dugu, eta Nuriak esan duen bezala, adibidez, podiumera igotzen dian lasterketari guztiek, trofeoa jaso ordez, jasoko dituzte, erosketa txartelak. Ostadarren 1.400 euroko, partida bat, uzten du hortarako, aterpearen eskutan, eta, iruditzen zaite, egokia dala herriko merkataritza sustatzeko. Eta bueno, crossak beti esaten dugu dazkala bi hanka, ez? Bat da kirol esparrukoa, ba, bueno, aurten ere espero dugu 800 bat parte hartzaile, 800 900 artean, izatea gure artean. Baina bigarren hanka da pixka bat, soziala edo esango genuke, eta azkenian crossaren inguruan sortzen dian bazkari eta, bueno, karrera bukatu ondorengo kuadrillen arteko poteoak, eta bueno, horrek nolabaiteko bizitasuna ematen dio herriari, eta guretzako biak dira garrantzitsuak. Azkenian uste dugu ja urriko 4. igandea markatuta dagoela Lasarteko herritarren egutegian. Ez bakarrik hori, ikusten ari gara azkeneko urtetan, pixka transmisio bat ematen ari da, garai batean, guraso, bueno, gazteagoak zian gurasoak, gaur egun bere seme-alabekin ateratzen dira korrika egitea, bere seme-alabak korrika festan parte hartu dute, eta bueno, hor bai sortzen ari da binkulo polit bat, eta bueno, gustatuko litzaiguke binkulo hori mantentzen jarraitzea. Eta gure aldetikan, besterik ez, izen ematea oraindik zabalik dagola, gure web orrian, Mercero eraikinean, eta larunbatean Michelinen egongo geala, goizean eta atsaldean, eta norbait baldin badago oraindikan, izena eman ez duena, animatu eta parte hartu dezala, eta berri igandeko eguna, festa handi bat bihurtzen dan, eta ea eguraldia laguntzen dugun, ze aurreikuspenak ez dira onak, baina orain arte beti suerte eduki dugu, eta seguraski karrera bukatu eta dena jasotzen dugunean, hiru terdietatikan aurrera, euria hasiko du. Baina ordura arte mantenduko da. Pues nada, animar a toda la ciudadanía a que por favor participe en este cross, que es una carrera de las más bonitas, de las más queridas de nuestro municipio y que además, conseguimos unir lo que es el deporte con una actividad muy bonita y además con el comercio de nuestro municipio, a través de Aterpea, a través de toda la gente que va a venir al pueblo y que va a poder disfrutar del comercio que hay y de la hostelería en Lasarte Oria. Así que muchas gracias a Ostadar por el empeño que ponéis en esta carrera año tras año. Muchas gracias a Deportes. Igualmente. Animar a la gente a que participe en la carrera, en el cross. Y una pequeñita puntualización, el domingo la carrera transcurre por los diferentes barrios de Lasarte, cortes de tráfico, toda la gente que tenga pensado hacer algún viaje, alguna historia el domingo, pues que lo tenga en cuenta y que el sábado deje el coche en algún sitio, pues que pueda luego salir sin ningún problema el día de la carrera, sobre todo también para la gente que tiene coche en los garajes subterráneos y todo ese tipo de cosas. Eskerrik asko. Eskerrik asko.